Kaixo, bi dokumentu hauek berdinak dira. Testu bera da, baina hau antolatuta dago, informazioa sailkatuta dago, jerarkizatuta dago, eta are gehiago eskema honetan klikatzen badut, joango naiz zuzen atal horretara, eta honek ez dauka ez eskemarik, ez izenbururik, ez errez. Nola jartzen da eskema, izenburuak, azpitituluak eta bar. Azalduko dugu. Lehenengo pausoa, sailkatu izenburuak, azpitituluak eta jerarkizatu informazioa. Hau adibidez, izango da izena. Hau izango da lehenengo goiburua. Hau, bigarren goiburua. Egin hori testu osoan. Bukatu dugu, testua orain antolatuta dago, jerarkizatuta dago. Hau gomendagarria da ere ikasleek egiteko, sailkatzeko informazioa. Bigarren pausoa, gustatzen zaizue izenburuaren kolorea, tipografia eta hori, aldatu nahi baduzue. Hautatu eta jarri nahi duzun bezala. Erdian, urdina eta tipografia honekin adibidez. Gustatzen bazaizue dagoen bezala, klikatu hemen eta izenari triangeluan emaiozu diseinu hori, eguneratu izenburua. Horrela ja, hemendik aurrera, hau ere izenburua bada, izena bada, hartuko du tipografia hori. Gauza bera, sarrerarekin. Kolore hau ez zait gustatzen, aldatuko diot kolorea. Eta jarriko dut, horrela. Eta kursiba. Orain bai. Aplikatzeko diseinu hau titulu honi, lehenengo goiburua denez, gauza bera triangeluan klikatu eta eguneratu lehenengo goiburu guztiak. Hautatzen badugu, begira, ez du aldatu bakarrik hau, baizik eta hau, gehi hau, gehi hau ere. Lehenengo goiburu guztiak. Egingo dugu gauza bera, bigarren goiburuekin. Begira, sarrera dago hemen eta aurrekariak hemen izkututa. Ez, nik nahiago dut ezkerraldean. Berdea bai mantenduko dugu, handiago jarriko dut. Negritas. Eta bai, horrela bai. Orduan, klikatu hemen eta lehenengo goiburuari esan eguneratzeko. Eguneratzen da hau, gehi adibidez, zergatiak, bigarren zergatia, bosgarren zergatia, zergati guztiak. Gerta daiteke eskema ez ikustea. Nola atera dokumentu baten eskema? Klikatu ikusi, erakutsi dokumentuaren zirriborroa. Ateratzen da zirriborroa eta horrela oso erraza da nabigatzea dokumentuaren barrutik. Bukatzeko, eskema hau txertatu nahi duzu izenburuaren azpian, hasieran, aukera daukagu, nola egiten da hori? Txertatu, aurkibidea, eta nola? Orriaren zenbakia jarriz, edo estekatuta. Ikusi desberdintasuna. Horrela egiten badugu, hauek dira estekak, joateko leku batetik bestera. Txertatzen badugu, aurkibidea, orriaren zenbakiekin, gauza bera, hemen dago eskema, eta hemen ze orrialdean dagoen izenburu hau. Gomendagarria da, informazioa antolatzeko, dokumentu luze batean. Eskerrik asko, agur!